Sonia Ziari naiz, 27 urte ditut, eta soda surftripsetik nator, eta bueno, hemen ikasia naiz, Nazare zentroan, AF. Bueno, ba, ni soda surftrips hasi nun, jala agentzi bat bidaiak ite dituguna, azkenen ez, ja, bidaiak bakarrikan, osea, esperientziak saltze ditugu, eta pixka daude bideratuta, ba, emakumentzako bidaiak itea, azkenen ni surflaria naiz, eta konturatu nintzen, ba, surf munduan ez zeola hainbeste neska. Ordan gertatzen zana zan, nahizan unigal bidaiatu, baina aurkitzen zinean, dana mutila ziala. Eta gio adibidez nik iten nuen bidai bat, eta neska mordua animatzen zitzaizkean da esan nuen. Ui, ba, agian idea bada ez, ba, pixka zirkulo hori moitu, eta neskak ba, motibatzeko, eta behaien artean ba, pixka gehiago azteko, ez da, azkenen, ez da bidei simple bat bakarrikan, azkenen juntatzen gara adin guztitako emakumezkoak eta jendia, eta sortzen den binkulo hori, bai kulturalki, bai pertsonen artean, gero bidaia eta gero gure artean gehatze gara, surfian jarraitzen dugu. Eta, bueno, haintxe gaude Marroko zen lanian, eta baita ere Maldibazian, eta, bueno, ba, gustatuko litzaiguke, ba, denbora ekiz batean, ba, ba zonalde gehi eukitzia enpresa barruan. Ni azkenen familie musulman batetin ator, eta neska bezala, ba, zaila izan zen hasierak. Ordu nien nahetena da, jendia eraman herrialde horieta ikusteko emakumea izatea bidaiatzia dakazula, eta berdin du zer erlijio jotakua zehaz azkenen bidaiatzia eta neskan artean binkulo hori sortzia, oza, daun gauzik politena da azkenean. Azkenen askotan kosta itea herrialde horieta juten, ze azkenen, jo, ba, Marroko zen, badanak beluak inibiltzeia, eta kosta itea beti, ba, ez jakintasuna, o buruan dazkagun ideia gatik ganez. Eta pixkat, ate horiek zabaldu eta estereotipo horiek kendu eta ez ba, pixkat mentalidadek aldatzia, hoi da pixkat idea. Ba, nik ezagutu nun urrats bat proiektua Nazare zentroa esker, Marisolei esker, eta bueno, bazekien nine bilera enpresatxo batekin bueltaka, eta animatu zian, ba, Nazaret bitartez urrats baten zartzia, eta bueno, eskerra nahi dizkiot eman urrats batei, baita teknikari, eta posible egiten duten jende guztiari premio hauek, ba, azkenen bultzada garrantzitsua dela hasi berri garen guztientzat.